Bueno, itzuliko gara baldintzak ematen direnean, ez? Hau da, guk ipini genuen martxan ilusio handiz bake ponentzia Eusko Alderdi Jeltzalearen eskuez eta orain dela hilabete batzuk, ez? Otsailean. Baina ikusi genuen hilabete horietan Ezker Abertzaleak Euskal Herria Bildu legebiltzarrean egonda ez zuela onartzen zoru etikoa, ez? Pasadan legealdian aprobatu genuen testua. Eta ez da bakarrik testua aprobatzea, ala ez? Beste testu bat egin daiteke, hori ez da sakralizatu behar. Baina egia da, minimo batzuk hor, agertzen diren minimoak bai egon behar direla, testu horretan edo beste testu batean, ez? Esan nahi duzu idoia beste testu bat adostuko balitz, nahi bada, zoru etiko hitza agertu gabe, edo, desadostasuna sortu dezaketen beste... Ja, baina desadostasuna ez dago testu osoaren gainean. Eurak ez daude ados, esaten denean, hemen Euskadin terrorismoa ez zela izan behar bidea helburu politikoak lortzeko, ez? Eta, klaro, hori da minimorun, ez? Hori ez baduzu onartzen, ez dago zertaz hitz egin. Orduan, hori da gurik eskatzen gauena, eta horrezagaitik guk alde egin genuen ponentziatik, esan ez, guk itxaron dezakegu Ezker Abertzaleak pausoak eman arte, baina ezin duguna egin, eta hori bai oso argi daukagula Alderdi Sozialistan, dira atzerako pausoak eman, ez? Gauza hain basiko batean, ez? Orduan, oinarriak argi eki behar ditugu, eta nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak hor bi arima ditu, ez? Eta ez da oso argi ikusten zein den arima argiena, ez? Baina nik uste dut hemen denok bat egin behar dugula, ez? Eta nik espero dut Ezker Abertzaleak pausoak ematea, gutxika, baina pausoak ematea.